Nik esango nuke zailenetik hasi nintzela, eta horrela eskatu zidaten, hori ez, 80ko hamarkadatik hasita kontatu behar nuen, eta orduan insistitzen zidaten, ez, zuk ulertu behar duzu prozesu guztia, ulertu behar duzu prozesu guztia, eta hasi nintzen, kuriosoa da, gizonekin hasi nintzen, solaskide gizona nituen, ze garai hartan sindikatuko lanak eramatzen zituztenak eta ardura zituztenak gizonezkoak ziren, haiekin hasi nintzen hitz egiten, eta solaskide ez dakit 10 bat lagun edo, hamarkadaz hamarkada, poliki-poliki joan naiz ikasten prozesua nola izan zen. Eta gero esango nuke, bigarren zatian niretzako, ez dakit nola esan, errazena eta hunkigarriena eta markatuta uzten dizuna izan da bukaeran egin ditut 8 emakumeen elkarrizketak. Eta horietako batek, Soraya Garziak, bera ordezkari sindikala, berak oso ondo ezagutzen zituen eta aukeratu zituen 8 horiek. Nik uste dut gehien bat gauza batetik, batzuk dira, ia denak ordezkari sindikala dira, eskarmentu handiko emakumeak, esango dugu borroka sindikaletan oso ohitutakoak, eta baita borroka feministetan ere, oso ohitutakoak edo behintzat, kontzientzia feminista handiko emakumeak, eta beste batzuk, bestera batekoak, gazteagoak, hasi berriagoak beraien lan munduan, beldur gehiago zutenak, borrokarako, eta gazteak eta zaharragoak ere bai, baina perfil horretakoak, beldur handiarekin, beti izan dutenak kezka, nola hasiko naiz nire lan baldintzez kejatzen, kalera botako naute, beti ikaraz bizi izan den jendea. Orduan pixka bat, bi perfil horietako pertsonak aukeratu zituen, eta gero nire lana izan zen, niri tokatu zitzaidan, beraien aurrean jarri eta kontatzeko zeukaten hori dena ateratzea. Orduan, niretzako zailena izan da, kontatzea zergatik iritsi diren horrelako borroka bat egitera, hain luzea, horrela eustea eta horrela irabaztea. Eta zailena zen, orrialde gutxitan nola laburtu, esango dugu 1980ko hamarkadatatik hasi, eta Bizkaiko sektore horrek izan duen eboluzio hori, kazetariarentzat hori da zaila, ez? Orrialde gutxitan nola errenditu eta nola egin ulergarri irakurleari aurreko fase horiek denak, gero ulertu ahal izateko leherketa hau zer izan den. 80ko hamarkada, noski, hasiera etzen izango, baina hasiera moduan hartzen da, ez? Niri behintzat gertatu zait, lan egin behar izan dudanean, 80ko hamarkadako jendearekin jarri naute harremanetan. Orduko ordezkariekin jarri naute, eta orduan azaldu diatelako sektore hura zegoen oso desegituratuta, ez zegoen sarerik, normala den bezala, orduan egoitza kopuruak, zaharren egoitza kopuruak askoz gutxiago ziren, eta langileak ere askoz gutxiago ziren. Eta emakumeak ziren, eta prekarizatuak, eta ez zeuden antolatuta, eta ez zeukaten indarrik, ez kalean, ez sindikatuan, orduan horregatik enfokea jarri zuten 80ko hamarkadan eri izan zidaten, zuk grebari buruz hitz egiteko, lehenengo ulertu behar duzu 80ko hamarkadan nola hasi ginen hau dena antolatzen. Horregatik pixka bat jarri dugu hor abia puntua, eta gero azkenean badira hamarkada batzuk, kontatzeko zer gertatu den, baina hasiera hor zegoen. Orokorrean esan da, azken finean nahi dutela hori, ez? Zaintza erdigunean jarri, baloratu, prestigio eman, ze liburuan behin baino esaten da, ordaintzen etzen lan bat bihurtu zen ordainpeko, emakumeek egiten zuten ordainik gabe, eta bihurtu da ordainpeko, baina gaizki ordaindua, baldintza txarretan. Orduan, oraindik bidea luzea da, emakume aurpegia kendu eta langile aurpegia jartzeko, azken finean beste sektore bat gehiago da. Nik uste fase horretan daudela. 14 euroan jarri dugu liburua salgai, eta momentuz nola berri dagoen, oraingoz interneten daukagu, Argiako webgunean, azoka daukagu, azoka deitzen diogu, holako denda virtual bat daukagu, eta hortxe daukagu salgai. Nik uste dut gero beste banaketa toki arrunte batzuetan ere jarriko dugula, baina egia da plazarik onena Argiako webgunea izango dela.